Argiaren podcastak. Zenbakin, azkeneko saio dela eta kale jiran hasi beharraldeu edo? Panderoa jotzen emateko. Bueno, ona datorkio. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Egun oma, hemen gaude egonarria saioan, eta azkeneko saioa deu. Gauxe azkena, aurtengoa. Aurtengoa bintza bai. Ikasturte ontakoa esango dugu Matxin, bazpade. Ja. Bueno, gu elita Matxin ja zautuko duzela pentsatze hau, eta gaur kontan gai bezala haziak dauzkau, eta, bueno, leirek emango dugu hasiera. Bai, eta izan ere, aurreko saioetan ibili gara, elikadura burujabetzaz eta ekoizpen ekologikoak zizketan, baina gaur azkeneko saio hontarako erabaki dugu katebegiaren lehenengo atalari eustea. Hori da, sorrerara joko dugu ez, gure barazki lore eta fruituak naiz eta ekologikoak izan, jakin behar dugu nondik datozen ez, eta horretarako haziei erreparatu behar diegu. Adibidez, baratze bat hasteko normalean jotzen da haziak erostera ez, joko genuke, baina badakigu nori erosten ari garen. 2015 ingurura arte, munduan 6-7 bat enpresa arduratzen ziren hazi guzti horiek mundu osoko haziak saldu eta ekoizteaz. Baina elkarren arteko fusioak egin zituzten eta 6-7 ziren horiek, gaur egun 3 multinazional erraldoietan bilakatu dira eta eurek dute monopolio osoa haziena. Adibidez ezagun egingo zaizkizuen Monsanto, Bayer, IPES elikadura sistema jasangarrien nazioarteko aditu taldeak 2017an honi buruzko txosten bat kaleratu zuen eta oro hartarazi zuen monopolizazio hau albidetu duela, batez ere gobernuek ere ez dutelako erregulatu edo esku hartu honetan, ez? Eta gogorarazi zuten gainera enpresa hauek hazien monopolioa izateaz gain, pestiziden guztien ekoizpena ere euren esku dagoela eta esan zuten hori batera ezina izan beharko lukeela ohartarazi zuten. Dakigunez, gaur egun oligopolio horrek gutxienez mundu osoko hazien 160 ekoizten ditu eta kalkulatzen da $100 milioi balioa duela horrek. Eta, kezkagarriena zer da, informazio oso baliotsua dutela ez bakarrik ekoizten dituzela haziak, baizik eta kontrola dutela hazi horien informazio genetikoarena eta horrek esan nahi du, munduko elikadura segurtasuna ere nolabait haien eskuetan dagoela, ez? Esan dugu jatorria eurena balin bada, horrazten da azkenean elikadura sistema osoa. Eta zer da, erkatu monopolizatu horrek aldatu eguna edo ze aldaketa ekarritu? Azken hamarkadetan galdu eginda baserrietan haziak ekoizteko ohitura edo gaitasuna eta orduan dependentzia sortu dena multinazional horiekiko oso handia izan da. Eta gainera astero errepikatzen ari garena hemen ere pasatzen da, ez? Legeak multinazional handien mesedetarako eginda daudela eta baserritar edo txikiei zailtasun handiagoa jartzen dizkietela hazien sektorean ere. Eta berriro aulena auldu egiten du eta indartsuena indartu. Esan duzu politikak indartsuak indartzeko bideratuta daudela eta hori Euskal Herrian ere nabari dela ikusi dugu astez aste. Bai, Euskal Herriko egoerari begiratuta, adibidez, Gipuzkoan, Tolosako babarrunak eta Ibarrako piperrak bezalako salbuespenak kenduta, ez dago ia hazien ekoizpen profesionalik. Eta ekoizten den gutxi hori, autokontsumorako erabiltzen da normalki. Gero gaurko gonbidatuek alekakoek esaten godigute, baina beraiek jartzen dute adibide bat, ez? Jak tomatearen kasua, gure sukalde kulturan oso ezaguna eta baloratua da, baina, Monsanto enpresa konglomeratuaren kontrolpean dagoen varietatea da, eta ustiapen konbentzional naiz ekologikoetan gehieneko izan den tomatea hori da. Eta azizaleak elkarteak adibidez 2016an egin zuen ikerketa baten arabera, Gipuzkoan ekoitzitako tomatearen 189, alegia ia guztia, mota honetakoa da, jak motakoa da. Eta gainera, kasu gehienetan
azien jatorria ez, hemen erabiltzen diren azien jatorria bere iztea ia ezinezkoa gertatzen da. Aleka izena aipatu duzu, beraz bada, norbait edo honi buelta ematen nahi zaiona, ez da? Bai, hori da, guazen alde ona begiratzera baita ere ez. Gaurko gonbidatuak Marketa Kelo Alekakoak dira. Aleka da Euskal Herriko Hazi Ekologikoen ekoizle sarea. 2017 inguruan hasi ziren antolatzen nekazari, teknikari eta ikertzaile talde bat, eta gero zuzenduko diate okerranago, baina 2019an hasi ziren irabazi asmorik gabeko elkarte gisa egituratuta. Eta gaur egun 10 ekoizle baino gehiago osatzen dute sare hau, eta 100 barietatetik gora ekoizten dituzte. Eta esan daiteke, lortu dutela merkatu honi, industria erraldoi honi alternatiba bat ematen hastea, eta artisau erara ekoizten dituzten hazi ekologikoen komertzializazio zuzena egiten dute. Eta eurek esaten dute ez, multinazional handiek uniformetasuna eta higadura genetikoa eragiten dutela hazietan, eta beraz, Alekako kidek berreskuratu nahi dituzte, Euskal Herriko hazi aldaera bereziak, eta bertan ekoizitako haziak, eta baita ezagutza tradizionalak ere. Beraz, kontatuko digute alternatiba hau nola jarraitu sustatzen. Eskerrik asko Leire alako sarrera egiteagatik, eta esandakoa Alekako kideak izango ditugu gaur, Marketa Kelo, sare oso baten errepresentante gisa edo, ea zer kontatzen diguten? Bai, ongi etorria. Ongi etorria, Marketa Kelo, kontatu ikusi Aleka proiektua zer deun? Aleka elkarte bat gara, baserritarron profesionalen elkarte bat, eta, gure asmoa, zuen gira lehen aipatu duna, gure asmoa da alternatiba sortuz, hazien merkatuan, eta batez ere, tresna bat gure sektor agroekologiko sortuz, eta baserritarron sarez bidez. Tresna ipatu duzu eta guk eskatu dizuegu ea zuen ohiko laneko tresnarik edo ekartzerik ote zen eukaten. Bai, ekarri dau. Anaztu zait, baina mendakau. Hementxe ez gabiltza gaizki, tresnak aztu baina ekartzeko moduko jende balin badugu. Eta azaldu diguzu, zer lehen hori eta zertarako erabiltzen den? Hau da, Baea deitzen da, ez? Bai. Euskaraz, baea, tamiza, ez? O zedazo. Eta zertako erabiltzen dugu, haziak garbitzeko. Hore esan nahi du, inaztu eta zer gehatzea, gora nazia, bera eroitza edo nola... Segun, batzutan interesatzen zaizu, segun lastoaren tamaina edo hautzaren tamaina eta igual interesatzen zaizu, haziak hemen mantendu eta zikinkeria erori edo alrebez. Igual lehenengo fase normalen egiten duzu zeren, zatiak nahiko handik dira, lekak eta lekaren arrastok eta handiak dira, orduan botatzen duzu hemen eta zu bilatzen aizea haziak hemendik erortzeak. Baina gero, normalen, hau adibidez, 3 milimetroko luzera daka, argia, ez? Baina azkagu hainbeste tamaina desberdinakin. Orduan normalen berez gutxitan erabiltzen dugu banaka. Baizik erabiltzen dugu kolumna zutabe bezala, ez? Hemen beste bat, eta ariaren tamaina juten da txikitzen. Atera zaizu pixka bat gestoa edo... Gestoa hau da batekin ibiltzeko, beste batzukin ibiltzeko, igual komeni da kutsaren baten gainen ibili, edo zen pisu hartzen du, eta igual kolumna guztia erortzen dan, edo... Baina hau da, gero movimentukin ere, zenbat lasto arrastrok geratzen dira goian. Segun densitatea, hasia geratzen da behian, eta lastoa geratzen da goian. Segun nola egiten duzun mugimendua. Orduan ere da beste modu bat garbitzen jun. Hazi hitz egingo dugula esan dugu, eta zuek biak ere adituak zareten ez gero, aipatu du Leirek, baina haziek badute halako
garrantzi genetiko bat, edo ez da landare baten abia puntu soila, horra informazio asko biltzen den elementua da, ez da? Bai, hasia, ez dakit alde batetik, bueno, ez dakit baliabide hutsa da, ez dakit eta ekoizpenerako baliabide nagusi bat, baina bestalde, arlo material hortik haratago, hasi bat da, ez dakit, informazio edo memorian ontzi bat. Orduan, arlo kulturala, arlo historikoa, politikoa, ekonomika beti sartzen da hausnarketan. Orduan, gure kasuan lan praktiko batetik beti nolabait begiratzen dugu beste arlo hoiei. Bai, bueno, eta dibertsifikazioa pixka behiatuz, lehen aipatu leirek, hazi mota ezberdin bai, ekoizte dituzuela. Ze mota ekoizte dituzu, batzuk aipatu igual? Bueno, guk ekoizten ditugu batez ere haziak baratzako. Eta han barrun, edo zein baratza zaina, nahi profesionala naiz amateur, behar ditu haziak ekoizten ditugu orduan. Bueno, bai, gure saiakera da, varietate anistasuna, ez, eman. Aukera gehiago eman, zeren ulertzen dugu, baserritar txikirako, gure tresna bat edo gure bide bat izan behar da diversifikazioa. Orduan, eskaintzen dugu, hainbeste varietatek, jendia aukera aukitzeko, baratza biodiversifikatu bat landu. Dibertsitate hori zer da, bueno, alik eta barazki desberdin gehien izateagatik, edo baduka beste onurarik, beste arrazoirik, nola lotzen da landare bakoitza lurrera ere? Bai, guk varietate zitziten garen ez hainbeste espezietaz, ez dakau hainbeste espezie kopuru, baizik espezieren barrun hainbeste varietate, segun lurra, bakoitzaren lurra, eta segun kostan dagoen, edo baiaran dagoen, edo mendian, edo aurkitzeko ze varietate da egokiena bere baratzako. Orduan, gu ez gehala sartzen espezie arraruak, edo gure kulturatik kanpon daudenak, eta gu zehatzen geha, gu baserritar, gu ekoizle izan geha, barazkin ekoizle hainbeste urte, eta guk hori da eskaini nahi duguna gure kidei, barazkik arruntak, baina horren barrun hainbeste varietatek aurkitzeko ze varietate da egokiena bere esplotazioako. Eta hazi horiek ekoizteko araien, zuek hazi bat saldu alizateko, zein da iten dezuen prozesua? Nola ekoizten da hazi bat? Bueno, hazi bat, kontuan hartu behar da, gu normalen ohituta gaude barazki gazte bat konsumitzea. Letxuga hartzen dugunen da individuo gaztea. Guk utzi behar dugu espezie hori bere heldutasun iritsi eta bere heldutasun reproduktibora iritsi. Orduan, zikloa bikoizten da edo hirukoizten da. Zikloak askoz luzatzen dira, porque utxin behar dugu loratzen, eta lora hori hasian bihurtzen, eta hasi hori ondo lehortu, gero gu lan egiteko berarekin. Orduan hori izan galdera, ez? Gure prozesua normalen egiten den bezala edozein baratzan, baina letxuga bere momentuan dagonen guk ez dugu hartu jateko, batzuk hartzen ditu etxean probatzeko, baina usten dugu bere ziklo reproduktibo guztia betetzeko. Neiko baratza, kuriosoa izango da bintzat, ez? Zuena lore pila batekin eta geratuko da. Bai, desberdina eta hori, segun ze garaietan, lorez josita, bai. Hala ere, hazien bilketan badago prozesu horretan, ez da hain arraixa, ez da hain heldutasunera heltzen utzi eta haziak biltzea bakarrik, baizik eta hor, nasketak ez gertatzea eta zein du behar izaten den kontua da, ez da? Edo hori nola egiten da?
estrategia ezberdinak dira, baina bai orokorrean bi arazo handia ditugu hasien ugalketan, eta da alde batetik endogamia eta bestalde hibridazioa. Endogamia, ez dakit, gizakiok bezala, lehengusun artean eskontzen malin badira landareak arrazoak sortzen dira. Eta orduan kopuru minimo bat, landaren kopuru minimo bat utzi behar dira arazoen ganditzeko, eta hori espezieren arabera, eta fruituak jaten ditugunak, pues, landare guztiak loretatik pasten dira, orduan kasu horietan arazo hori normalen ez dugu eukiko. Bueno, alekako baratzetan igual hori ez da arazo bat, eta handiak dirako, baina igual etxeko baratzetan hori bai kontutan hartu behar da. Eta gero hibridazioa, bi baritaten ezberdinen artean, beti kurusatuko da informazio, osea, polinizazio kurusatua izango da. Espezieren arabera gehiago edo gutxiago, aukera gehiago edo gutxiago eukiko dugu hori arrisku horien erortzeko, baina beti kontutan hartu da. Orduan, hori gainditzeko bakarrik aukera bakarra da banatzea, denboran edo espazioan. Eta estrategia ezberdinak badira, baina igual ohikoena da distantzia minimoak mantendu behar dira. Gero egia da bi baritaten artean esartzen balin baduzu barrera fisiko bat, adibidez babarrunak, barrera polita bat da, pues hori igual txikitu dezakezu distantzia, baina bai, osea, neurri batzuk kontutan hartu behar dira eta hartu behar dira hasien ugalketa egiteko, eta profesional arloan bereziki kontuz ibilia behar dira, baina baita gure etxeko baratzetan ongi edo ahalik eta modu hoberenean ugaldu nahi balin baditugu gure haziak, komeni da kontzeptu minimo batzuk barneratu, erran nahi dut, nolakoa diren polinizazio prozesuak, espezie bakoitzean, ze ezaugarri fisikoak dituzten gure loreak edo polinizazioa, eta horrek baldintzatuko digu hori adibidez, kurusak gehiago edo gutxiago kursatuko diren, edo endogamian, eta hori, orduan egia da, etxeko baratzeetan pentsatuz, hasien ugalketa kasu gehienetan suposatzen du, pausu bat gehiago ematea. Eta profesional arloan nik uste dut zuzenduko nauzu, baina baita zuek baratze zainak zarete, eta egin duzue pausu hori, hasien ekoizpenarako, eta baita hainbat gauza ikasten ari zarete, eta igual zuk aspalditik egiten duzu zure baratza hasi propioak, baina horrek suposatzen du ja beste pausu bat. Orduan teknika aldetik baita baratzan bertan, baita gero, egokitu behar duzu, igual, jadanik zenitun ezagutzak, baina eskala berri honetan baita badira ezakit beste elkarteak edo beste adituak, baina nolabait baita aleka barruan kriston ezakit nola prozesua ikasketa egiten ari zarete jardura hori aurrera eramateko. Profesionalizazio horretan, teknika aldatu beharra edo sumatu duzukelo? Erabat. Ez da berdina urteroi eiteko zue etxerako hasi batzuk edo volumen handia komerzializatzeko, eta ez bakarrik volumen gatik, baizik salmentarako baldin bada, kalitate minimo behar duzu, eta gauzak askoz finago egiten dugu hain. Eta volumena askoz markatzen du, porque ez da berdina lau letxuga utzi, eta incluso letxuga batekin bakazu letxugaren hasia urtetako. Baina gu igualeko eszenaria 200 metro kuadratu letxuga, eta hori kudeatzeko, beste teknika batzuk behar ditugu, eta garbitzeko, eta hori analizik egin, eta Eta hasien profesionalizatu zen, hasien ekoizpena profesionalizatu zen fase horretan, administrazioan alderetik zenbuzko erantzuna laguntza izan dezue? Azkenen oain arte, 5 multinazionalen esko onda, oain zuek inguru. Ez, administrazioak ez digu landu, zertako, de hecho, lehenengo
lehenengo erantzuna gure proposamenari izan zen como sorpresa eta zuek ezin duzue hau egin. Zeren, bueno, eta berez irakurtzen baduzu normatiba, hasien normatiba, Europatik dator normatiba da, eta gogoak entzen dizu. Zen da normatiba bat bereziki idatzita multinazionalerako. Eta, bueno, agian agroindustriak behar du bere legez, baina da lege bat guri inposatzen zitzaigun, eta erabat oztopoa, eta bai, gauza bat izten diguna, eta ez du kontemplatzen aukera baserritar txikiko olako proiektu aurrera emateko. Badukazu adibiderik, alegia legedia multinazionaletara bideratuta dagoen horretan, ze adibide izan ditzazkegu, baserritar txikiekin aderatuz edo? Adibide bat da, ze hori normatiban, baina ez naiz goratzen zen, ja beste fase baten gaude, baina hasi ginenen zan, holako epigrafe bat jartzen zuen, gure instalakuntzak prestatutak egon behar ziren 200 tonarako urtez ekoizteko eta manipulatzeko kantitate hori urtero, 200 tona. 200 tona hasi. Hasi bakoitzak ez da, zer ez du, handienak zenbat pixetuko du? Gramo bat ez da iritsiko. 200 tona behin kalkulatu gendun eta agian Gipuzkoan erabiltzen den lur guztia nekazaritzarako, alekarako ekoiztu behar zuten 200 tona hasik egiteko. Ez ditzateke plantxarra, Bueno, gero, pentsatu behar dugu, zer egin, hainbeste hasi, baina, bueno, bai, ondo. Ondo, histori da gainean, ez da bakarrik 200 tona justifikatu behar genuen nola ekoiztu, baizik makinaria eta tresneria eta espegitura 200 tona ibiltzeko, eta guk leguminosetan da pisu gehien dakanak, igual ze tona bat prozitzen dugu, urtero. Ze gehiago, agian, baina 200 tona, hori lokura da. Eta bueno, azkenen tematu genuen gai honekin, eta fuerza egin genuen, indarra batu genuen sektorean, eta bilatu genuen zirrikitoa normatiban barrun sartzeko. Baina berez normatiba oso oztopo handia eta muy desalentadora, esango nuke erderaz. Zailtasun hauek tarteko, baserritarrak, babesa eskini dizue, interesa eduki du bertako haziak jasotzeko? Baserritarrak, bai. Bueno, gu daramagu hau ja gure 7. garaia uste, eta gero eta interesa handio somatzen dugu, jendia posible, gero beste batzuk ere kexak egon dia, piper hau ez du ondo ernetu, edo, bueno, ikasten ariat, baina, bai, interesa sortu da, eta jendiak eskertzegu, ez bakarrik eskaintzen dugun barietaten gatik, baizik, lehen aipatu dugun bezala, alternatiba bezala, alternatiba sozial bat bezala, ez? Eukitzeko beste aukera, nun hasiak erosteko, eta ez diala hasi igual Txinan ekoiztutako, edo Ameriketan, edo ez multinazionalen eskuz, baizik gure baserritar txikikon eskuen. Batzuetan adibide bat izan arte kosta egiten da, alekak esan bezala, ibilbidetxe bat egiten ari da, eta badu izen bat ere badu gaur-gaurkoz, horrekin uste duzu lortzen ari dela administrazioak aintzat hartzea hazi ekoizle txikiagoak, edo hor zirrikitu bat zabaltzen ari ote den, edo nola ikusten duzu kontua? Ez dakit, zaila da, porque berez da kompetentzia ministeriotik datorrela, Madriletik datorrela, gero gestioa hemen lakuan dakate, eta bakizu azkenen da tokatzen zaien funtzionarioren arabera, nola aplikatuko dan lege hori, ze zorroztakin, ala ez, o malgutasukin, eta orduan, ez dakit, hombre, bain, ja 7 urte pasadia, ja ez gala lehen bezala, como los novatillos, bain, hori gure lekutxo egin dugu behintzat gure sektorean, eta orduan igual ja zailago da,
olako proiektu bat atzera botatzea, baina bueno, ez gero eta harreman hobea dakau administrazioekin, ikustu gero eta hobeto ulertzen dute gure egoera, baina bueno, kontrolak eta normatiba betetzen dugu beti bezala. Da, bueno, 7 urteko fase honetan, arrazoi emat izangoa ofizioari eutxi nahi izan diozuena, ez? Zergaitik eutxi diozue ofizioari? Bueno, ni garbi, ni baserritan, hogeita ez da izen bat urte, eta bueno, iritsi izan momentu bat, nun nire aktibitatea beste begirada bat eman nahi nion, eta ni hasiak ekoizten nun etxeako, eta jendea etortzen zen etxera, zura hasiak, eta trukatzeko edo saltzeko momentu baten, eta horregatik, hasi nintzen proiektu hau buruan neukan aspaldi, eta nik uste dut Euskal Herrian gabezi zegoen, eta, bueno, pues, horrega paso eman nun, hainbeste laguntzakin, eta hortan gaude, horregatik izan zen. Eta igual alekan dauden beste baserriendako, bueno, kasu bakoitza mundu bat da, baina erran nahi dut alekak baita eskaintzen die aukera bat haien jarduera diversifikatzeko, edo ez dakit, arlo berri batean sartzeko, eta ez dakit, nolabait beti aspalditik, beti danik ibili gara pentsatzen nola ze bideak hartu behar ditugun, ez dakit, prekaritatetik ateratzeko, eta nola egin behar dugun bertako baserritar txikiak, profesional horiek mantentzeko eta bideragarritasuna hori lortzeko, eta hazien ekoizpena aukera bat da, eta aukera polita eta dirudi ezakit, epe luzerako bide bat izan lehike, orduan baita berak bai apostu osoa egin du honekin, baina beste alekako kideak sartzen ari dira eta mantentzen dute baratza egintza, baina gerotak gehiago sartzen ari dira hazien ekoizpenan, eta nik uste dut sektore agroekologiko bezala kriston aukera polita eskaintzen duena, eta berez beste lekutan ikusi dugu, Kataluniako Las Rafardas edo beste adibideak badira, eta nolabait duela ez dakit 15 urte ez ziren horrelako esperientziak gure inguruan, eta da bide berri bat bertako ekoizpen agroekologiko txikiak bideragarri egiteko. Mark, zu kontserbazioan ere biltzen zara, eta divulgazioan, eta zuk ere izango duzu arrazoirik horri eusteko? Bai, ni baratzezain, etxeko baratzezaina naiz, eta aspalditik sartutan nago hasiei buruzko ekimen ezberdinetan, baita Katalunian, baita hemen Euskal Herrian, eta alde batetik interes oso zehatza daukat, hori, gure etxeko haziak mantentzeko, eta hori, eta gero bai azken urtetan lan egiten dut hori, sentsibilizazioan edo divulgazioan, formakuntzan, eta hori bereziki Kristinania Fundazioko hasiera proiektuan, eta gero, azken urtetan aleka barruan gaude bizpairu kide ezakin nola erra, ekoizle profesionalak ez garen kideak, hori, saiatzen poliki arlo hori, ikerketa edo hausnarketa eta hori indartzen aleka barrun. Naizta alekako helburu nagusiena da ekoizpena eta salmenta, baina, betidanik ulertu dugu aleka aukera bat bezala, beste arlo horiek baita garatzeko hor barrun. Eta, Kelo, zure kasu behintzat, zein izan da ekoizpen horretako momentu gustakoena? Ez dakit, momentu bakarra, ez dakit, batzuk, nire pila gustatzen zait, elkartzea nire alekako kideekin, eta
halako esperientzia trukeatzeko, ez, nola jundia hau, eta barietate hau, ez da gize, eta momentu politak. Orokorrean, nire egunerokotasuna momentu politena da, behin hasiak pote barrun sartzen deten eta almazenean usten deten. Zeren, prozedura oso luzea da, eta bidean hainbeste gauza gertatu aldian, prozesu hori bertan bera ez, eta ja iristea momentu hori nun usten duzu tarroa bete eta ja hasiak garbitutak analizik inda, eta han, kriston satisfazioa da. Bueno, beti egon daiteke katuren bat, botatzen duena edo, ez? Pote barruan sartzeak ez du esan nahi. Esan alda, baina ez, katu da gela berezi bat, han katuk ez diala sartzen. Bueno, bikote eskerrek asko azien inguruko alako masterclass bat emateagatik edo pixkat gerturatzeagatik. Bukatzeko kantu proposamen bat egiteko eskatu dizuegu, eta ez egit, pentsatzeko aukerarik izan duzuen edo... Bueno, pensatu dut, jake hasita saria, badagoela talde bat aspaldikoa, 70 hamarkada bat, Fanega deitzen da taldea, da folklore castellano, ni castellano naiz, eta da J bat, J del trillero deitzen da, eta jake guk trillero gehala, gustatzen zaizuen. Entzun egingo dugu, ezta? Bai. Fui trillero, fui cribero, que vendí cribas y armeros, canastillas de mine, de trabajar con mis manos, tuve que ir a la ciudad, al imperio del salario, que no alcanza para nada. Fui cribero, que vendí cribas y arneros, canastillas de mine, mano de obra barata, he sido en la gran ciudad, solo para alimentar al aparato industrial. Ya nos han cambiado nuestra libertad por la dependencia tecnológica y el capitalismo ya nos expolió la naturaleza, la tierra, el amor. Venga la causilla. Fui trillero, fui cribero, que vendí cribas y armeros, canastillas de mine. Hoy me ha absorbido el sistema, mártir de la gran ciudad, mártir de la producción y el desarrollo industrial. Bueno, Matxin, Kelo eta Marken azalpenak entzun eta alako barazki ederren irudiak ikusita, gogoa ematen du, hasiak biltzen hasteko. Bai, baina azitik hande zerbait etorrikoan ez. Mango, gaurko bisitariai aurkezpena. Ongi etorri, eneko imaz, helduaingo aianegi baserritik. Bai. Bueno, zer da, bazu ekarri guzuna gaur saskia edar bat ikuste duta? Bueno, oain egea danetik jartzen, edo danak azten nahi dira, baina letxu batzuk ekarri teu, borraja pixka, tipulina, patata, eta gero, bueno, legortze dituen pipar batzuk legortuta eta hautsi egin da, eta holare bai. Zuek ere baratzean ekoiziak lehortu egiten dituzu etxean bertan? Bueno, bai, eman zian alako haize batek noiz baiten, eta hasi nintzen pixkat, oregano pixka legortzen, piparrak legortu eta hautsiten, da. Hor, xorroietan ikustean da, ez? Bai, hori da. Eta zer diak karrituzuna, esplikatu igual pixkat? Bai, bueno, karritut menta batetik, menta eta oreganoa, eta gero milu hazi batzuk baita ere, eta piperrak kaiena, eta txorizeroa. Ba, irudi Euskal Herrian ez dela espezia askorik erabiltzen, baina ezkea bueno. Batez, azokan ikusi besteik ez dago, jendeak behiratu eta pasa egiten du. Bai. Zerbait kulturala izangoa edo... Bueno, eta gero
Ez, kulturala ez, garai batean oreganoa eta adibidez, olkitako eta etxein eitxezinen olkik, oreganoa erabiltzen zen, ez. Baina egila da, bueno, gure txoko hontan behintzat, Euskal Herriko ekialde hontan gaudenak, Gipuzkoalde hontan kosta iten dela, piparrak eta legortzia eta kosta iten da. Ni askotan ekonomikan gainean jarrita eta hitzen naiz, ze kosta, igual, legortu itxe zaizkitzu, baina gero esin momentun berriz humedade hartza dute, eta ez da tokirik egokina egia esan. Irudi gainera, uda astearekin batera datuzela barazki gehienak, baina lehen Kelo eta Markek azaldu dutenez, heldutasunera heldu behar duten horietan, ja zetasun gehiago hasten da guztua. Bai, lehen piparrak aipatuta pixka bat, bueno, hemen normalien piparrak berdetan jate ditugu, ez? Hori zerbaitegatik da, ez da besterik gabe. Hori historikoki sortu den, bueno, ohitura bat da, baina zerbaitegatik, ez? Ziklo luzeko piparrak, piparmorroiak eta hola, bueno, galtzeko arrisku handia daukazu. Behin iraia sartu ezkeo, segunda lurrak nun dauzkatzun, hor humedadia sartzen da, lehenengo ebi jasak, eta gero egoiz egingo du, edo ez, baina ja humedadia sartuta da. Eta, bueno, bai. Eta zure kasun, helduainen esan dugu baratza, zure baserrin bertan da bezu baratza, edo? Bai, baserrin bertan. Bertan ekoiztituzu produktu uztuk. Bai. Eta aipatu du, hasi zinela pixka bat lehortzen edo espeziak eta biltzen haizeak eman zizulako, eta jakin dugu haize deixentek ematen dizula zuri, ez? Proiektu askoren bueltan ibiltzen zarela zelen marketa Kelo bat aipatuko ditugu, baina baduzu harremana horiekin. Bai. Bueno, behiak pixkate idea sortu zuten eta martxan jarri dute eta lanik handinen dute, baina bueno, gero badago baitere basarrita sare bat nola baita, hazi guztik nun baita ezin ditu beak ekoitzi, eta hazi batzuk sortzen ditugu kalekarako. Eta, bueno, nire kasuan nik kalabaza variedade jakin bat egiten dut. Bai. Ondo, eta zuzea horiek saltzeituna edo alekak dauke? Ez nik alekarako bideratzeitut. Kalabaza batzuk bereizi, apartatu, ezaguarrien arabera datola, eta horiek ja bideratzeitut alekara, hazi horiek. Beraz, zure produktuen atera bidea edo aleka dugu batetik, leku gehiagotan ere biliko zara, etxira etortzen zaizkizu bila? Ez, bueno, nire atera bide nagusia kontsumo talde bat, Tolosa inguruan, Tolosa Ibarra inguruan daukadana, eta gero bat Tolosako azoka. Hori edia atera bide nagusiak, eta baita ere Ibarrako ikastolako sukaldea. Azoka aipatu ez dut Tolosan, larun batetan izatea, eta jendea badu ohitura larun batetan asteroko konpra edo iteko? Bueno, badaude azoka emblematiko xamar batzuk, ez? Ez da orliziako horietako bat da Tolosa, itxura danez osasuntxuenetako bat da, egia da, COVID-az geroztik aldaketa nabarmena izan du da. Postuak murriztu dira, ez dakitar dira, baino alakoren bat, ze hor bazan, adineko baserritar asko, edaden aurrera zigoazenak, horiek momentu jakin batian ezin izan zuten saltzera etorri, eta horiek ez dira bueltatu. Orduan, horiek askotan badute bezero bat lotua, zuzenean horiei bakarrik lotua, ez? Olakoak izaten dira, zen bezero batzuk, danean behiratzen dute, eta beste batzuk beti toki berdinera joaten dira usteaz. Eta bezero klase bat ere desagertu da. Egia da guain, bai aidala igartzen baita ere COVID-en ondoren, gazte gehiago datorrela, eta kaso, nik esango nuke, gutxiago dakila, barazki ez, baina kontzientzia handiagoa daukala baita ere. Gutxiago jakitea, ze garaiko barazkia zen diren edo? Garaiei dagokionez, eta bai, jende gaztea ja ohitu da erabat dendan zer nahi, noiz nahi ikustera, eta, tortze zaizkizu... Azalpenen batzuk ematea tokatuko zaizu agian, ez? Urtarrilean kalabazin eske, edo, bai. Da zein daulakotan esaten dizun erantzuna? Azaldu inbertzaio, barazki bakoitza bere garaia daukala, eta supermerkatuan ikusten dan hori, badatorrela, Almeriatik, kasurik gertuenekoa, eta hortik aurrera, Euskal Herritik. Alternatiba gisa proposatzen dizugu, urtarrilean kalabazina eskatzen dizunari aldekako sobretxo bat emateko. Hori egongo da, ez? Urtarrilean. Bueno, aurrera egingo dugu, badakizu saski bat osatzen dugula astez aste, eta gaurkoa ere badugu bete-bete eginda dago gainera,
Matxin, pixka bat azaltzen badiozu zein den gure dinamika? Bai, bueno, astero eskatzea bisitariai galdera bat prestatzea, eta galdera hoi argiako WhatsApp zenbakira bidali behar da, mezu bidez edo audio bidez, eta horren arabera saskia sorteatzea. Hori da, hementxe oraingoz pila duta ditugu argiako produktuak, biziberatzeako produktuak, eta baita esperientzia kontatzera etorri direnen zenbait produktu sorta, tartean daude biosasun olio ekologikoarekin egindako zenbait produktu, Arriatxu baserriko barazki saski bat ere bai, itxasuko antxondoa baserriko produktu desberdinak, gerezien esperientzia kontatzera etorri zelako, baina, produktu mordoa egiten dituzte, eta ongi iruditzen bat zaizu, zure gaurko saskitxoa ere bertan sartuko dugu. Horteko daude, eta gaina, barazkia danez, lehenbailen jatiako meni. Lehenbailen jateko, lehenbailen egingo dugu zozketa gaur bertan. Beraz, lehenengo galderatxe bat bota behar duzu, ea... Bai, ez dakit, nik baratzari lotuta eta nire ekoizpen nagusia baratza izanik, eta jendearen jakituria edo aipatu dudanez, galdera izango litzake, zein dan baratzean jartzen danetik, azkarren biltzen dan produktua. Egun gutxien, netan, biltzeko modun dagoena. Galdera izan zen, letxoa dezema denbora behar du, baina... Bi erantzu posible, garri ditut nik. Bai, zo ekarri dituzu. Gaur azkeneko programa omen da, eta... Bi erantzun posible. Aipatuko dugu, jendeak erantzun dezala, animatu erantzutera, ze aste erantzun morloa jaso ditugu, eta estimatu da dago, ikuslea ere nolabait programaren parte egitea, gaurko erantzuna baino, airean geratuko da, emango dio, argiako gure lankideak emango du erantzun zuzenaren berri, baina zozketa egitea tokatuko zaigu, beraz, zu izango zara, esku garbia esango du, inuzentea baina gehiago esku garbia zu izango zara. Hemen txedituzu zenbait arroltza, eta barruan, sari duten baten izena tapatuko duzu. Ja, bi gorringoko arrautza tokatzen zaizun. Bi gorringoko ez da hemen. Baina nik usten da. Puskatu inberat, barrukoa... Bai. Ara. Bat aukeratu. Bat. Ez litzateke txarra izango saskial karbanatzea ere, baina ez gara orain. Baskari bat itea. Manex Pagola. Manex Pagola, Ara. Zorionak uste dut iparraldekoren bat edo izan daitekeela Manex Pagola, zorionak esan beharko diogu. Izan ez ezaguna, baina ez dakit. Izan ezaguna da. Eskerrik asko gurean izateagetik. Hauxe izan da, bueltan, suelta batzuk egin dugu, saio batzuk egin dugu, Matxin. Jundia batzuk. Danera, zenbat? 12 esango nuke. Ohartzerako pasa zaizkio, Hau, hasi urduri xamarra hasi zinen Matxin, baina gerora ze... Gaur azkeneko izanik, urdurito zen pixkat. Hementxe utziko dugu, eskerrik asko eneko gurean izateagatik. Topatuko zaitu Tolosako azokanan behintzat eta bestela helduain ingurura. Biar bertan berriz ere. Antxe izango gara. Eta zuei da nahi, ze esango dugu Matxin. Ez dugu, gauza hundirik egingo, agurtzeko. Ez. Eskerrak eman denoi gure saioa jarraitzeagatik, gaurkoa beste saio guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atarian aurkituko duzuela, eta baita bestelako bideopodcast plataformetan ere. Plazer bat izan da, zuekin ibiltzea. Ondo izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.